Ongi etorri mundu guztiari Tabakalerako zine eta ikusentzunezko laborategira, musika irudiak eraikiz, zikloko saio berri bat abiatuko dugu orain, musika eta irudiaren loturak aztertzeko helburuarekin, gazteak eta Tabakalerak elkarlanean sortutako ekimena da. Gaurko protagonistaren proiektua sakonean eta gertutik esploratzeko aukera izango dugu orain, eta berarekin aurrez aurre eta patxadaz solasteko privilegiore bai. Ongi etorri, Gotz. Hola. Bueno, zer moduz? Ondo pixkat urduri, ez nago ituta jendean aurrera hitz egitera, baina, bueno, espero txapa asko esartzea gaur. Bueno, hortako etorri geha, no? Bueno, bai, egia da. Hitzeitera eta zu gehiago esagutzea. Bueno, txapa ona. Hoi da, atzo kontzertua izan zenun, daban, bueno, Jimena Amarillok izan zuen, eta bueno, zu kontzertu okinun, porque pertsona berdina garenez. Panpin bat bezala kantatu zenuen. Hori da. Bigarren aldia kantatzen dezuela zuzenean. Hirugarrena, bai, berarekin kantatu nun Rivieran, Madrilen, lehenengo aldiz, gero Gaztea sarietan, eta atzo. Sekulako harrera izan du abestiak. Bai, ez genuen espero, egia esan. Baina, bueno, eskerrik asko. Bueno, eta zure bai, zure biran murgilduta zabiltza, duela gutxi abiatu dezun bira, eta bira hortan, zerbait berezia gertatu da, ze berez, zure disko berri aurkezteko bira aurre ikusita zegon, baina disko oraindik labean jarraitzen du. Nola bizi dezu momentu hori, mundu guztia izango dezu galdezka, jofe, Gotz, noiz ateako ezu diskoa, zer gertatzen nahi da honekin? Me han matado un poco, eta merezidet, baina, bueno, berez diska pres zegoen ateratzeko, baina ukin hor blokeo moduko bat, eta egia da ez negola egunean ziur, eta nire buruari zor diot gauzarik onena, nire publikoari ere bai, eta usteet ez garela makinak eta musika eta artea ez dela movida bat finkatuta dagoena. Beraz, pixkat pausea apretatu nun, eta simaz, perspektiba pixka bat bilatu nun, eta oraindik lanean nabil. Osa, gauza batzuk atzera bota ditut, beste batzuk aurrera, baina, bueno, pena merezi izango du, edo espero berez. Espero. Eta barkatu. Nire intentzioa bazen ateratzea, baina ez da gertatu. Ez dut gai atera barkaban askatzeko, Alare, bueno, izan da, erabaki bat heldutasunez hartu dezula, hau haindik ez dago prest, azkenean artea hor geratzen da, el arte trastiende, zuk esan izan dezun moduan, eta nahi dezu, zerbait benetan biribila, hori da, kaleratu. Ezta? Azkenean, betirako bizi osorako geldituko den movida bat da, orduan, argi nuen sentsazio horrekin ez nintzela gustora geratuko. Eta pisu horrekin egotea bizitza oso arroio mitiko entzuten duzula, me gustaría que hubiese sido de otra manera, hori ebitatu nahi nun. Orduan, hobe gelditzea, egia da nire lantaldeak ulertu zuela, laguntzen didate, babesten naute, eta hori ere luxuzko movida bat da, eta bueno. Eta momentuz lanean, oso pozik, uste oso movida ambiziosoa, baina guapoa geldituko dela, eta hortan gabiltza. Bueno, bintzat badakigu kaleratzen dezunean guztiz gustora geratuko zela, eta ez zean damutuko emaitzataz. Hori fijo. Horren esperoan geratuko gara. Oaindik ez dago ezagutzen tracklista, ez portada, izenburuare ez dakit gaur zerbait aurreratuko dezun. Bueno, liatzen baldin naiz igual bai. Bukaeran ikusiko dugu, Era, min gainetik tiratuko izut eta bukaeran... Fijoz jo zer eskapatzen zaidala, bueno, ikusiko dugu. Bueno, jarraituko dugu saioa interesantiakin orduan. Bueno, nortasun handiko artista zehazu, bai eremu musikalean, baita zure estetikari eta iruditeriari dagokionez ere, apurtzailea da zure lana. Etiketatzen ezinezkoa, asko saiatu dira, gu ez gara saiatuko, hor kaxa baten sartzen, eta erreferentzialitatez gainezka egiten duena. Askotan esan duzu zure inguruan gertatzen dena zelikatzen zehala, zure sortze prozesuaren inguruan galdetu dizutenean, ezta? Eta nik galdetuko dizut, nola da zure inguru hori? Pues un cuadro, un poco. Oso variopintoa da, ez dakit, rollo... Gustuko dut nire lagunak entzutea, pixkat esponja moduan lan egitea gustatzen zait, mobidak absorbitzea eta leku guztietatik hartzea, eta bueno, nire referentzia nire lagunak eta nire inguruko jendea baldin badira, pues asko zobe, ez?
Noski Eta baietz. holan, eske egiten dut lan oharkabean. Ez dut, ez prozesurik jarraitzen, ez movida lege como konkreturik erabiltzen, edo, bada oharkabeko Zure movida bat. zenarekin funtzionatzen duzu, zure zenak esaten dizuna? Bai. Eta askotan, gauzak nire burura etortzen dira, de repente. Banago dutxa bat hartzen, eta hostia, esta frase me gusta. Venga. Notetan baditut hor, apuntatuta. Eta, badut WhatsApp talde bat, nire buruarekin. Gero zure notak zabalduko dituzu, zer dakazu idatzita? Ez dut mugikorra hemen, baina, eskatuko diogu aneri, eta... Baina badira movidas super tontas, Askotan grabatze ditut audioak bakarrik melodiekin, eta pixkat kuadro, rollo, ni egiten, como... Osa, zu kantatzen? Bai, letrarik gabe. Adibidez. Ez dut buruan eserrez, baina... Adibidez, Natalian kantarako, esto no es amorren movida hori bururatu zitzaidan justo dutxan. Baina bakarrik nola melodia. Na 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 na. Dutxean abesten dezu orduan. Bai. Hori bada zure sortze prozesuaren partea, dutxe izan daiteke, beste edozein toki den bezala. Baina oso argi ikusten dugu zure letretan adibidez, nongoa zaren, Atarrabiatik zatoz, gazteleaz kantatzen duzu, euskeraz ere bai. Bai. Zure testu ingurua ere ezagutzen dugu, zure letratan agertzen da esaterako 7 balas en un zulo, eso si era trap, badakigu testu inguru politiko edo historikoa zein dan. Berdeliz, bapatean, esta yegua no es mi vieja yegua gris, edo horrelako zerbait. Bai. Osea, zartzen dituzu zure egunerokotasuneko gauzak, txikitan ikusi dituzun Maraskibizunek, txikitan eroskin lapurtu, barkatu abestiaren referentziak etortzen zaizkit. Ruper Ordorika, bapatean Eneko Sagardoi, Akira Kurosawa, izan zaitezke oso pedantea, baina baita ere oso, ez dakit, kaleko hizkuntza dakazu, ez da? Bai, turbo mixean sartutako movida da. Bai, egia da, ni holan bizi naiz, lehen komentatzen nuen bezala, rollo, elikatzen naiz nire inguruaz, eta nire alboan dudan guztia absorbitzen dut, eta oso pertsona kuriosoa naizela esango nuke. Frikia izan dezu, elkarrizketetan musikaren frikia naiz. Bai. Friki bat naiz al completo. Bai, gustuko dut dana egia esan, inkluso gustatzen ez zait danari ere arreta jartzen diot pixkat askotan fijatzen zarelako gehiago hortan, ez? Kritikatzeko edo, rollo, a ver, ¿qué ha hecho mal esta persona para meterle caña? Eta oharkabean de repente absorbitzen dituzu movida batzuk, egiten duzunean ejerzizio hori edo begiratzen duzunean arreta gehiago jartzen diozu horri, ez? Gustatzen ez zaizun horri. Bueno, esaten dute garrantzitsua dela zer nahi dezun, baina zer nahi ez dezun jakitea ere, bai, no? Eta zuk argi dakazu zer nahi ez dezun. Bai, momentuz bai, igual bihar ez, baina momentuz bai. Aldatzen doa, asuntoa. Holakoa da bizitza, ez? Bai, evoluzionatu behar dugu. Bueno, zuk zinemarekin harreman estua daukazu, zure musikan eragin zuzena duena, esan dugu Akira Kurosawa, edo horrelako referentziak egiten dituzu modu zuzenean, zeharka ere bai, Eneko Sagardoi, ikusi dugu zure handia, abestian, Wong Kar-wai, pasada bat da, zenbat kontrolatzen dezun, edo zenbat ematen duen behintzat kontrolatzen dezula, zinema eta testu inguru uniberso guzti hori. Ze harreman dakazuzuk zinemakin, eta zergatik dago hain presente zure musikan eta zure lanean? Gustatzen zaidalako, egia esan. Eta no soy ningún entendido, lo parece, pero no tengo ni idea. Benetan. Gustuko dut, ere alderdi bisuala eta, alderdi bisualak asko erakartzen nau, eta sin más, betidanik oso frikia izan naiz, interesatzen zait, eta asko ikasi dut zinemakin, ere bai. Gauza, niri irakatsi date asko filmek eta seriek eta holan, baliagarriak iruditzen zaizkit, ez bakarrik disfrutatzeko baizik eta ere ikasteko eta erreflexio propioak egiteko, eta ez dakit, oso guapoak iruditzen zaizkit. Beraz, presente dauden ere bizitzan, hori, friki bat naizelako, nire gurasoak ere friki batzuk direlako, eta betidanik nire etxean filmak ikusi ditugulako, eta zinema oso presente gondelako. Izan da oso modu naturalean gertatu den movida bat. Gaina, aurretik hitzen
izan dugunetan, komentatu izan didazu, nik berez ikusentzun ikasen nahi nuen, kazetaritza ikasi zenuen, baina zure pixukideak eta zure inguruan ikusentzun ikasi duten pertsonak egon dira, eta harreman handia auki dezu zinemakin eta zinema maite duen jendeakin. Bai, osea, de hecho, zinemak ere lagundu dit, hortan, rollo baliagarria iruditu zait, eta bueno, erabili dut jendea ere ezagutzeko. Eta nik kointziditu nun nire, bueno, Bilbon karreran nire Bilboko kuadrillarekin, eta oso guapoa da, ze orain nire lagunekin egiten dut lan, eta nire bideoklipak, eta nire argazki guztiak. Lian eta Adrian, hemen txedituzu presente, gaur egun baita ere. Hori da, eta karreran ezagutu nitun, eta oso guapo da lagunekin lan egitea. Hori da niretzat musikak duen gauzarik ederrena eta politena, lagunekin lan egiteko aukera izatea. Bai, gero sakonduko dugu hortan, baina gaur egun ere lan egiten izan pertsona asko, zure laguna dia, eta zure bizitza pertsonalean presente daude, ez bakarrik profesionalean. Zu lagunekin soziadean geratu berren, babarrun jana egiteko gehatzen zea estudioan abestia egiteko. Bai, osea, bueno, a ver, bi gauzak, Bi gauzak. Bai. Zer oso ondo sukaldatzen dezulare badakigu. Bueno, ez pentsa, Kozinatzen dezula. Gauza batzuk kontrolatzen ditu, tortilla, patata, ondo, tal, baina gero jartzen diazu giso bat egiten, eta hori se me notan las costuras, pizkat. A ver, osea, es que nire alboan dudan peña oso talentosoa da, eta nola ez, osea, aprobetxatu behar dut nire lagunak oso onak direla bere haien lana egiten, ez? Eta haiek ere uste baldin badute, ni ere ona naizela, pues, sortzen da hor nola baiteko elkartuke... sinergia. Bai, eta nahiagoet nire lagunak ordaintzea. Beste pertsonak ordaintzea baino. Osea, que todo se queda en casa. Hori da. Bueno, esan dugu, disko oraindik atera ez duzun arren bi aurrerapen single kaleratu dituzula, eta bi bideoklip ere kaleratu dituzu. Esan bezala, badirudi gaur egun bideoklipengatik apustua egiten ez dela, gehiago egiten dela, pues igual, sare sozialetako klip laburrak, edo artista handi askok ez dute bideoklipik egiten, baina zuk apustu egiten duzu, ez dakit dan, zinemagakin dakazun harremanagatik, edo zergatik dan, azkenean baliabide asko jarri berdia bideoklipak egiteko, lantalde handia, dirua, denbora, esfortzua handia da. Osea, a nivel monetario ez dira rentableak, egia da, baina nik egiten dut movida pertsonal batengatik, eta pues hori, alderdi bisuala oso presente dudalako nire proiektuan, uste ere bai garrantzitsua dela nire proiektuan justo konkretuki, pues hori, alderdi bisualak pisu handia duelako, eta uste ere bai bideoklipek prestigioa ematen dizutela, ez? Badirela erraminta bat prestigioa nola da, erakusteko. Eta nik ez dut horregatik egiten, baina egia da inkonstienteki asko erakusten dutela, eta jendeak ikusten baldin badu bideoklip oso guapo bat, pues hortan zentratzen dira eta esate dute, bale, esto es serio, baina egia da orain gauzak aldatu direla, YouTube eta holako plataformek ez dutela hainbeste funtzionatzen, bueno, pixkat desorekatu eginda movida, oso ituta gaudelako mobidak etengabe kontsumitzera. Bai, eta oso eduki azkarrak, iraupen motzekoak, eta eskrol egiten dugu, eta ez dakigu ez da zerra igan ikusten askotan. Eta ez dut hori kritikatzen, ni ere gelditzen naiz, como gaueko ordu bietar arte YouTube Shorts begiratzen inkonstienteki eta hola, baina, bueno, egia da gauzak aldatu egin direla, baina, bueno, nik aldudanetan, pues, saiatzen naiz, movida bisualak egiten. Bueno, movida bisual horri tiraka, pixkat sakonduko dugu zure iruditeri hortan, eta batez ere orain RA bideokliparen atzean dagon brainstorming edo kontzeptu edo erreferentziak ezagutuko ditugu, eta hasteko ikusiko dugu orain, prest baldin badago behintzat, Surge pelikularen trailerra. Vamos. Bueno, eta jartzen duten bitartean, zergatik Surge da zuretzat hain garrantzitsua, ze guain erabili dezu bideoklip hontan, pelikula hontako protagonistaren erreferentzia, baina aurretik ere
aipatu izan dezu eta presente izan dezu zure bizitzan 2021koa da, okerrez banago? Oso film guapoa irutzen zait, Aneil Kariak zuzendu zuen, eta bereziki oso guapo irutzen zait protagonistan papera, Ben Whishaw izena duena. Nik ezagutzen nuen aktore hau Langosta filman atera zelako, Yorgos Lanthimosen Langosta filmean, eta movida da, bueno, historia da oso guapoa, ze badijoa, pues, tipo bat, baduela bere lana, bere familia desastre bat da, bera ez da oso pertsona soziala, lan egiten du aireportu batean, como, nola da, kontrol de accesos egiten, kasekin eta mobidekin. Lan mekanikoa eta oso estresantea. Eta, bueno, bada, ez dut holan esan nahi, baina, bueno, bada, pues, pertsona baztertua, pixkat, pues bueno, albo batean gelditzen den pertsona bat. Eta momentu batean, pues, bere buruak klik egiten du eta se le va la olla, literalmente. Eta bada, pertsona baten... Estanda egiten du batean, nola thriller psikologiko bat supergordina, eta ikusten dugu pertsona batek nola galtzen duen burua. Bai, eta nola eramaten duen movida hori limiteraino. Osea, eta oso, bueno, ikusi ez badezute, gomendatzen dizuet filma, oso guapo dagoelako, tipoak egiten du oso lan izugarria a nivel performatiko eta ez dakit oso guapo irutzen zait. De hecho, tipoak irabazizun ustez Sundance-eko festivaleko, bueno, saria, aktore onenan saria, eta inspiratu ginen bere paperan justo errearako, nire alboan agertzen den tipo horren papera, pues, pixkat gauza bera delako, ez? Osea, Xabi representatzen du nire barruko egoera nolakoa den. Eza, zaude mugan, muturrean, burua galtzeko zorian. Ni banago super serio, osea, como inexpresibo moduan, osea, bidai bat egiten, baina barrutik banago como limitean. Osea, banago lehertzen ia. Eta ezin hobea iruditzen zitzaigun, osea, eskerrak Adrián Taliami, haien ideia izan zen, egia danik pelikula maite dudala, baina haiek esan zidaten, oye, si nos basamos en esto para... Eta ezin hobea iruditu zitzaidan, eta egia da, Xabik egin zuela kriston lana, eta badirudi dela, pues, kriston performerra, kriston aktore ona, osea, nien nekien rollo tipoak etzula, osea, ez dela aktorea, berez, osea, tipoak... Oso zaila da, horrelako, ez dakit, emozioak eta horrelako personaje bat interpretatzea, iruditzen zait, oso zaila. Bai. Osea, da pixkat, gorarazteit nahi, ez dakatela hainbesteko ezagutza igual zineman, Jokerran papera burua galtzen dunen eta egiten ditun gestoak eta esatezu estetio, ez da, lokisimo. Bai, oso guapo. Osea, burua galdu du. Eta ez dakit trailerra ikusteko moduan gauden guain, ikusiko dugu Surge pelikularen trailerra. Arms out. Getting a good reading though, aren't you? Zap, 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 zap. You swallow so loudly, Joseph. Keep coming! Joseph, what are you playing at? You know the rules, all right? You don't need me to explain it to you. Your machines took my card. You have to contact to your bank. What's going on in that head? Get him out! Do it. Oh, mate. The police are looking for you.
bastante loko. Bai. Da paperak galtzea, baina ja beste Bai. maila baten. Ez dakit Batzutan gogoa ematen digu, Dana A ber, normala pikutara da. bidali eta... Normala da. Osea, uste jende asko dagola puntu honetan, rollo lertzeko zorian. Osea, egia da, bizi dugun egoera ez dela onena, pues, lan baldintza txarrak, esi alokairua, tal... Osea, nik ere burua galduko nuke. Eta, galtzear nago, osea, que... Bueno, espero dugu ez Espero hemen berez ez gertatzea. Ere. Espero dugu ez hemen ez gertatzea, eta guain zure disko berriakin burua ez galtzea, eta benetan prozesua disfrutatzea, eta Bai. emaitza polit bat izatea laster denokin partekatzeko. Baina bai, egia da, bizigala oso abiadura bizian, gizarte kapitalista baten, produktiboa izatea da importanteena, eta osasun mentala, eta horrelako gauzak asko hitz egiten dira, baina ez dakit ze puntutaino sakontzen dugun, bai, osasun mentala, antxietatea... Ja, badira, tip batzuk komentatzen direnak, baina jazta, baina jarraitzen dugu ritmo bizi horretan, eta bai. hartu pastilla bat, eta segi aurrera, ezta? Eta bai, batzutan... Kupoa betetzeagatik, ez rollo, salud mental, tio, tal, baina gero ez da hori gertatzen. Eta, ez dakit oso film ona irutzen zait, ez dago... Bada oso frenetikoa eta bada pixkat inkluso agobiantea, baina gomendatzen dizuet, benetan, ze bada, badirudi movida irreal bat dela, baina barrutik berez fijo olako egoeraren bat bizi dezutela noiz bait, lertzear zaudetela... Edo inguruan euki dugu pertsona bat, askotan individuotan fijatzen gara, kasu honetan bere egoeran, baina bai, ez dela arazo bat individuana, baizik eta sistemarena, ez da? Gure sistemak ez dugula aukera ematen, bizi duin bat eukitzeko, eta askotan burua galtzen dugu. Eta hori gertatu zaio beni, eta gertatu zaio baita ere, zure, hori da, errea... Hau euki genuen erreferentzia moduan, ez dakit fijatu zareten, baina tipoak egiten ditu askotan gesto konkretu batzuk, rollo como aurpegiarekin eta eskuekin eta bar, eta oso movida performatikoa iruditzen zitzaigun eta interesgarria, ze ez da ohikoa olako jarrera bat eukitzea edo ez dakit, interesgarria iruditzen zitzaigun nola tipo... Begibistan dago, ez dagoela ondo tipo hau. Ze jende asko dago ez dagona ondo, baino disimulatzen dula edo... Ez dezuna ezagutzen barrutikan nola dagoen, eta zu pixkat dualidade hori islatzen dezu, no? Kanpotik ematen du ondo nagola, pertsona, ez dakit, orekatu gana izela, baina barrutik nago... Bai, limitean, ez? Eta, konkretuki oso guapo da, ze tipoak egiten dituen mugimenduak performer baten mugimenduak dira, ez dira ohikoak. Ematen du gaixo dagola, ematen du tipo hau, ez da ondo burutik. Totalmente. Eta horregatik hain zuzen erabili genuen como pelikula hau erreferentzia moduan, eta Xabi Kriston lan agintzun, bideokliperako, eta nik genuen espero hain ondo aterako zenik. Gero ikusiko dugu bideoklipa, eta egia esan ikusita jatorria edo abia puntua zein den, ze pertsonai den, geho ikustea Txabik egiten duen lana, benetan ikaragarria da. Bueno, filmoteka bat duzu zure barnean, igotz, baina fonoteka bat ere bai, txikitatik etxean musika asko entzun duzu, izan ere, zure aitak musika industriakin daka harreman zuzena. Bai. Eta, zure amak ere badauka sensibilidade de musikal hori. Bai. Eta... Bideoklipon, abesti honek errea izena du Richard Ashcroftetik, The Verb taldeko liderragatik. Bai. Eta galdetu nahi nizun, ze toki dauka talde honek zure bizitzan, edo zure haurtzaroan, edo... Jo, pues, abesti hau oso presente dago nere imaginarioan, eta beti dani... Abesti ez dago zein esan den... Nola da? Bittersweet Symphony. Hori da. Bai, oso presente eukiet nire bizitzan, ze nire aitak asako jartzen zuen kotxean, bidaietan, eta... Eta ez diozun aska hartu. Zoi, askotan gertatzen da, despertadore bezala jartzen dezu kanta bat, eta gero gorrotatu iten dezu. Hau kotxean entzun dezu, baina hala ere maitatzen jarraitzen dezu. De hecho, adibidez, niri aitarekin gertatu zait, denborarekin, ni txikian nintzenean, aitak bazeukan obsesio bat Kiko Venenorekin,
Eta jartzen zuen beti kotxean, eta pakete hartu nion Kiko Benen hori, alo, kitasan mierda ja. Mitiko gertatzen zaizuna txikia zarenan pixkat renegatzen duzula, alo, nik ez dut hau gustoko, eta gero denborarekin, duela ez asko, esan nion, jo, aita, eskerrik asko hau jartzeagatik bere momentuan, ze kriston artista delako, eta Osa, gaur egun Kiko Beneno maite dezu. Bai, baina berari esker, Osa, arrazoi eman diot. Rabia eman dit, arrazoi ematea, baina eskerrak eman nizkion, ze askotan, pues hori, esaten duzu, hau ez dut gustoko, eta oharkabean hor zure buruan edo zure burmuinan geratzen da, eta, klaro, gero denborarekin, pues, perspektibarekin, pues, asko eskertzen diot hori, eta eskertzen diet gurasoei pues, egindako bidai guztiak, eta hor entzundako musika guztia, eta, bueno, etxean jarri duten musika guztia, azkenen hor oharkabean nire gorputzean eta nire burmuinan geratu direlako, ez? Badazkazu kotxeko playlist horiek edo CD horietakoak edo orai gordeta? Baditu aitak hor, igual 1000 diska bere ofizinan, ansietatea manten duela ofizina horretan sartzea, derrepente hainbeste mobidekin, baina egin beharko dugu, playlisten bat. Esango diot, fijo animatzen dela. Bueno, playlist horretan argi dago The Verb taldearen abesti hau badagola. Bai. Eta, zergatik aukeratu duzu abesti hau edo singelarentzat edo nondik dator edo? Hori, oso abesti emblematikoa da, mitiko uste rollo poparen imaginarioan dagoen abestietako bat da. Bai, da ereserki bat, 80garren hamarkadako, belaunaldi baten ereserkia da, Britpoparen abesti ikoniko hietako bat. Eta egia da, etzela bakarrik abestiangatik, baizik eta bideokliparengatik. Bere momentuan asko gustatu zitzaidan bideoklipa, Richard Ashcroftek daukan jarrera bada, lokura bat, tipos super guapo, altua, ondo jantzita, eta bideoklipan gertatzen dena bada, errean gertatzen den movida oso berdintxu bat. Izan zelako konkretuki tipoan jarrera eta bideoklipean gertatzen den hori referentzia izan zel egunean abestia garatzeko. Tipoak egiten du bidai bat, kaletik, ez dakit nun den, ustet Londresen dela, eta badijoa bere bolara. Eta gertatzen dira movida desente, como empuja peña, gero peña badator berari inkrepatzera, eta tipoa ez da como... Bai, oso jarrera pasota dauka. Bai, eta justo komposatu genuenean musikalki rollo errea, nik eukinun oso presente jarrera hori de... Me da igual todo, ez? Banijoa aurrera eta ustet ezin hobea ere zela jarrera hori lehenengo singelarako. Bai, aurrean jartze zaidan horri aurre egingo diot, eta gai izango naiz. Venga, palante, eta aurrera pixkat vision tunnel moduan, aurrera. Apisonadora. Bai. Bai, ikusiko dugu bideoklipa. Vamos. Errea edo... Ez, errea ondoren ikusiko dugu. Vale. Bueno, de Verben... Oye. Ahí está.
luze iten dira, Bueno, bizitza da sinfonia gazi gozoa, esaten du abesti honek. Egia da, askotan erreferentzia edo, ez dakit, erreferentziak bilatzen ditugunean, igual pentsatzen dugu melodietan edo sampleetan, baina kasu honetan Richard Ashcroften jarrera hartu zenun abia puntu bezala, ez da? Osa, buruan zenekan abesti hau egitean, jarrera honekin, jokabide honekin aurre egiten diot munduari. Egia da, Richard Ashcroften justo abestian egiten diot rollo Andando todo chulo como Richard Ashcrofen de Bittersweet Symphony, esaldi hori idatzi nun 2023an edo, eta hor gelditu zen rollo... Zure nota zen hor, telefonoan. Nere WhatsApp taldean. Eta de repente erreskatatu nuen movida ontarako. Osa, ikusi nun superargi, abestiak jarrera hori zuela, jarrera hori behar zuela, pizkat txulo, baina impasible. Ez dakit, interesgarria iruditzen zitzaidan, eta eske super gustora gelditu nintzen, ze oso argi neukan, esaldi hori erabili nahi nula momenturen batean, baina ez nuen momentu hori aurkitzen, eta justo ontarako izan zen como anillo al dedo, literalmente. Eta momentu hori agartu zen, Igualadan, Inerkatekin, bere estudioan, ezta? Bai, jo genuen Manresan, aurrek urteko Uztaian, eta justo Inerkat Igualadan bizi da, Alboko herrian, eta nik ekoizle bezala ezagutzen nun bere lana, eta... Eskeda tipo bat oso famatua, Jon Buffekin egin du lana, Grammy sarietan, Grammy Latinoetan izendapena lortu du ekoizle bezala, Alba Arretxen diskoagatik, osea da, oso izen potentea da. Eta zure kontzertura juntzan, ezta? Etzan etorri bartzen, baina, sin más, kointzitu genuen justo hitz egin genula, eta gure managerrek pixkat lotura egin zuten, gure artean. Etorri bartzen kontzertura, etzen etorri, gero bronka bota genion, baina hurrengo egunean geratu ginen Igualadan, ezagutu genuen, eta kriston tipoa da, osea, super rollo onarekin, disfrutatu genuen eta 3 abesti egin genitun. Eta horien artean bazegon hau. Gelditu zuela pixkat, como... Hori da spoiler bat egiten nahi zeana? Ze? Disko berrian topatuko deguna. Beste 2 abesti genuen daude, ez dakigu. Beste 2 horiek deskarteak dira. Bai, sentitzen dut. Kontua da, hasiera batean, egin genuenean abesti hau, gelditu zela como pixkat kajoi batean, ze egin genuen presaka, eta nik ez nion potentziala ikusten. Osea, gertatu zitzaidan justo egin genuela, hor utzi genuela, eta saku batean sartu nun, eta ahaztu nintzen abestiaz. Eta gero denborarekin, justo zigioarekin eukin nuenean lehenengo bilera, como diskoaren demoak erakusteko eta holan, esan nion Inerkati, pásame esto, para que vean, aunque sea, que hemos trabajado más. Etxeko lanak egin ditugula, eta, bueno, diskoa ez dago pres, baina begira, auta movida hauek egin ditugu. Por hacer bulto, un poco, bueno, he hecho esto también, eta, karo, nik ez nuen entzunda. Osea, bai, baina justo pizkat astuta nuen. Bai, estribioa gainera egin gabe zeon. Etzegoen. Zeon, parte hori hasieran abesten dezuna, hoy me he levantado sin ganas de desayunar, bizkat kontatzen bezala, ezta? Osea, estruktura... Kontakizun hori. Estruktura guztia bazegoen, baina estribioak etzun letrarik. Osea, baziren bakarrik sintetizadoreak. Ze une horretan pentsatzen genuen, igual abestiak beharko zuela, aire pixka bat, ez? Eta justo jarri nien Han eta Eliasi ekipoari eta santziaten tutu. Esto tiene que salir sí o sí. Esto tiene que salir sí o sí. Argi ikusten zuten, single nagusia izan bertzala. Lehenengoa. Osa, zuk ikusten etzen una... Claro, es que astuta nuen. Osa, nik ere bai utzi nun pizka atorra como en el aire, eta egia da gero berriz entzun genuenean ekipoarekin, nik ere ikusi nion potentziala zuela, baina egia da falta zitzaiola estribillo potente bat. Eta bukatu genuen, hilabete eta piko kaleratu baino lehen, abestia, Madrilen. Grabatu genitun beste movida batzuk. Casa Talisio estudioan. Casa Talision. Eta
banuen pixkat ideia, osea, bazegon hor, como abesti honek behar du koreatzeko movida bat. Osea, como mitiko lolololo moduko hori. Eta justo movida hau atera genuen eta izan zen ere como... Estribilloa Madriden bertan atea zitzaizun, Bai, edo bai. hor trenean egin zenun, edo dutxan, edo non? Estudioan bertan eta pixkat agobiatuta, ze bazen ja estudioko azken eguna, ez genuen estribillorik, eta eske behar genuen estribilloa. Behar genuen bai ala bai. Eta de repente atera zen, eta esan ziaten, ya está, trabajo hecho. Atera zen, eta guantxe ikusiko dugu, Vale. zer atera zen, ezta? Bai, a ver qué tal. Erreako bideoklipa ikusiko dugu. A ver qué os parece. Joferen disko berriaren lehenengo singela, aurrerapen Bai. singela, sekulako harrera izan duna. Bai, nik enun espero. Osa, pixkat urduri negoen, ze ez nago ituta olako movida bat egitera, ez nun, osa, enekien oso ondo segertatuko zen mobidarekin, pixkat arriskatua ikusten nun, baina ere bai oso ona iruditzen zitzaidan, ze, karo, aurreko singela izan zen, edo, bueno, kaleratu nuen aurrekoa... Jimenarekin, ez da? Jimenakin egindako abestia izan zen, eta, klaro, ni pentsatzen nun jendeak esperoko zula, pues, movida goxoago bat... Bai, ari hori jarraituko Bai. zuen beste zerbait, ez da? Pop 100%, eta de repente izan zen, como... Eta hau kaleratzen baldin badugu pixkat peña despistatzeko, eta geratzeko galo, que hostias es esto? Eta, bueno, horregatik erabaki genuen movida hau kaleratzea. Gaina oso elementu potenteak daude, zure muleta bapatean ipurdiraino iristen zaizu, sekulako horrazkera, jantziare bai... Moztu behar nun, baina, claro, ya imposible. Osea, es que esan ziaten, Liam eta Adrik esan ziaten, tío, esta movida es icónica ya... Bueno, pues ya está, exageratu beharko, ez? Eta horregatik exageratu genuen, gero eta gehiago. Osea, momenturen batean moztu beharko dut, me da pena, baina ya empieza a pesar eta ez dut hainbeste gilea ya, con el tiempo. Bueno, ikusiko dugu bideoklipa, nahi dezutenen. Eta zure mulet hori. Hoy me he levantado sin ganas de desayunar. Escupitajo rojo, sangre y sabor a metal. Tengo 1000 mensajes que no quiero contestar y unas ganas de mandarlo todo a tomar por culo. Otra semana que no voy a entrenar, procrastinando porque no he hecho tal, porque lo he hecho todo mal. Hoy me ha dicho que me quiere y menos mal. Y yo también la quiero, pero vaya, muchísimo más. Hoy me siento fiera y las cosas salen bien a la primera. Ahora sí que la vida me merece la pena. Si querer es bonito, imagina que te quieran. Voy por la calle levitando, andando todo chulo como Richard Ashcroft. Bittersweet Symphony. A veces la vida parece un videoclip y otras una sitcom. Y lo siento por ti, pero si me vienes de Karate Kid voy a pegarte con el cinto. Vas de listo, y aunque te hierva la sangre, siempre hay alguien con un cuchillo más grande. Hoy me siento fiera y las cosas salen bien a la primera. Ahora sí que la vida me merece la pena. Si querer es bonito, imagina que te quieran. Fiera y las cosas salen bien a la primera. Ahora siento que la vida me merece la pena. Si querer es bonito, imagina que te quieran. Bueno, goraipatu behar dugu, bueno, lantalde guztiaren lana, bai, baino Xabi Markoren personajea Surtxeko protagonistan inspiratutakoa be aktorea izan gabe gainea, Bulkeko bateria oia zen. Bai. Proposatu zeniotenean hau, ez esan zuen, o nola reakzionatu zuen? A ber, tipoa bere bizitzan bada, osea, bere egunerokoan oso xelebrea da. Eta, osea, nik beti kointzitzen nun berarekin kontzertuetan, eta beti
estenatokira ateratzen zen, movidak egitera, hacer el loco, básicamente. Eta Liam Tadrik esan ziaten, rollo, y si le decimos a Xavi, eta izan zen como, bai, esango diogu. Eta, karo, kantan musika entzuten da, baina bideoklipa hau grabatu genuen musikarik gabe. Eta tipoa oiuka, erratu guztian kaletik. Karo, San Francisco auzotik, Bilbon. Karo. Osa, musikarik gabe. Hauek nahi zuten movida egin superorganikoa, como musikaren influentziarik gabe. De hecho, figurazioak etzun abestia atera zen arte. Eta esan zuten, vamos a grabar un paseo, literalmente, musikarik gabe, osea, bakarrik irudiaren influentziarekin. Eta, karo, ez da entzuten, baina tipoa, kaletik. 3 orduz, como gestoak egiten, movidak egiten, egin zuen kriston zauria, besoan, loko. Loko literal. Honik dago, bideoklipa grabatuta geho, honik dago. Bai, baina gero hospitalera juntzan, eh? Benetan. Bai, osea, egin zuen kriston tajoa. Osea, de hecho, justo ikusten den plano batean egin zuen. Justo zaborrontzi batean egiten du olako zer bideoklipan, pues hor justo pasó el desastre. Eta jarraitu zenuten grabatzen, eta superprofesional. Tirita eta fuera, bai. Eta gustora, egia da movida oso guapo bat atera zela, eta... Gaina, ibilbide hori zuretzako oso ezaguna da. Egunero egiten zenulako Bilbon bizi zinanen. Osa, konkretuki grabatu genuen bideoklipa San Franen, ni justo San Franen bizi nintzelako, eta hori zen nire etxera bueltako bidea. Eta, sin más, osa, nahi nion pizkate referentzia egin, pues, nire bizitzari, eta nire egunerokoari, eta oso movida erreal bat da, baina aldi berean punto surrealista bat eman nahi genion bideoklipari, eta horregatik agertzen diren pertsonak, pues, pizkat konteksturik gabeak ateratzen dira, de repente tipo bat, bentolin batekin, mafiosoaren irudia duena, super jatorra etore, majísimo. De repente bineska, o sea, como ume bat, hadas... Printzesas edo hadas jantzita. Printzesas jantzita, o sea, nahi genuen pizkat realitate hori surrealista pizkat bilakatu. Eta bueno, super content. Eta lantaldea izugarria, eta super pozik, bideokliparekin. Zure inguruko jendea lagunak agertzen dira, Irene ikusi dugu, Chill Mafiakoa. Bai, casi me mata Irene, Proposatu nion eta esan zian, venga, lo hago porque eres tú, baina a regañadientes. Bueno, lagun honak dituzu, ondo zaintzen zaituzte. Hori da. Bueno, aurrera goaz, Jofe, 2022an Amodioa lana kaleratu zenuen, bertan soinua bilatu edo esperimentatu zenuen zure soinuarekin, 2023an Amorrua kaleratu zenuen, hemen ja zure soinua topatu, profesionalagoa den lana izan zen, ahotsak erritmoak ekoizpenari dagokionez, lan horiek 440arekin batera egin zenituen, eta bain disko berri hau, disko berri honetan beste aurrera pauso bat eman dezu, ze bai hasi zinala ordenadorez egindako musika egiten, baina guain banda bat daukazu. Bai. Eta, bueno, naiz eta zu izan proiektuaren liderra, beste 2 pertsona gutxienez badaude zurekin lanean, ez da? Bai, Jangitz eta Jusia, nerekin jotze dute, Jusiak sintetizadoreak eta basua jotze du, eta bueno, Jangitzek perkusioa egiten du. Egia da, estenatokian gainean horiek direla nire lantaldea, baina gero baditugu soinu eta argi teknikariak, gure Erra, Maria, eta bueno, gero ere Zigiluko peña guztia ere lantalde horren parte dira, eta bueno, ahi esker ere sostegatzen da pizkat banda hori, baina bai, osea, esango nuke disko berri honetan, al final me vas a tirar, Hombre, eske hortako etorri gea. Esango nuke diska hontan burua joan zaidala bastante, egin ditudala movida oso loko batzuk, eta pixkat elementu organikoak ere sartu ditut, eta apostu ona dela iruditzen zaitze, asko aldatzen dira movidak organikoak direnean, ez dakit. Humanitate puntu bat eukitzea
jo que se, adibidez, errean entzuten den basua, basu erreal bat da, eta badago pertsona bat basu hori jotzen, ez? Hori da, zegoen arte ordenagailuarekin Claro. sortzen zenun, baina oain pasazea beste alderdira, instrumentoekin, ego behintzat bi munduak ustartzen Bai, dituzu. bai, ezta? osea, Horrek zorkuntzan daka eragina, zuzenekoetan ebai, no pasa nada, estamos dando la chapa normal. aspertu egin zaigu. Bai, osea, izaten ari da pixkat bien arteko mix bat. Osea, elementu elektronikoak eta ordenagailu egiten diren mobidak beti egongo dira nere musikan, nere Hori da, musikaren... zutabe bai, nagusia zutabetako bat. elektronikoa. Bai, osea, ordenagailua beti dago hor, baina egia da denborarekin ikasi dudala, edo bueno, ikusi dudala ere bai, elementu organikoek badutela nolabaiteko Energia. xarma eta energia berezi bat. Eta gertatu zait, bai errearekin, bai abesti batzuekin, osea, adibidez, abesti baterako behar genitun perkusio konkretu batzuk diskarako, eta bai ala bai pues, kontaktatu genuen tipo batekin, perkusio horiek egiteko, eta somatzen da pilo bat. Osea, somatzen da pilo bat dagoela pertsona bat movida hori jotzen. Egia da pluginek eta bueno, ordenagailuek pues, egin dezaketela edozer, osea, como la IA, basicamente, baina humanitate puntu hori nik asko somatzen dut eta eskertzen dut ere bai musikan. Eta ere lokura bat da, osea, eski ni betidanik egon naiz gela batean grabatzen, con los gallumbos ahí a un lau, osea, sin más, gela batean, eta de repente estudio batean sartzea, musikariekin, benetako musikariekin, zin nik ez dut ideiarik. Osea, bueno, a ber, denborarekin ikasi dut, baina zero, patatero. Musika ikasketak ez dazkazu, baina kultura musikal handia dakazu. Bai, bueno, más o menos, bai. Baina, karo, hor egotea peñarekin eta egitea pieza bat instrumentuekin, pues ematen dizu kriston posa. Osea, ni sentitu naiz musikaria, de repente. Osea, disko honekin sentitu naiz, pues, hori, artista bat, entre muchas comillas, badut síndrome del impostor bastante heavy, baina egia da, badagoela beste punto bat, eta oso pozik nagola horrekin. De repente, movida berriak frogatzen, movida berriak egiten, osea, nere burua limiteraino eramaten, eta puntu organiko horrek badu pisu handia etapa honetan. Hori da, sortze prozesuan sartu dira instrumentuak, sartu dira bitaldekide berri, Bai. eta zuzenekoetan ere bai, ze zuzenekoek ja beste energia bat dute, ze naiz eta ordenagailutik abiatu, bazea musikari bat oso zuzenekoa dana, publikoakin harreman estua dakana, eta musika zuzenean entzun behar dana. Bai. Osea, egia da, asko gozatzen nuela, bueno, bereziki nik gozatzen dut zuzenekoetan, ustet somatzen dela hori, banagola korrika momentu osoan estenatokitik, baina azken bi urte hauetan, edo, bueno, diskoan prozesuan ere bai, asko ikasi dut estudioan ere disfrutatzen. Eta hori ere bizitza osorako eramongo dudan movida oso polita da, osea, ez nego noituta, justo orain komentatu dudana, rollo, ez nego noituta holan lan egitera, hain gustura lan egitera, de repente como mente kolmena bat sortzea hor estudioan, lagunekin egotea hor, baina egia da gauzak aldatzen direla, osea, ez dela berdina zuzeneko bat ematea, ordenagailu batekin eta playari ematen, gero de repente bazoaz banda batekin, eta energia bada beste movida bat eta beste mundu bat. Eta egia da, bueno, esango dut, bueno, la peña un poco mayor lo agradece. Ze askotan juten ginen hor bakarrik ordenagailuarekin eta ja begiradak baziren como, esta puta gente, tal. Piskat mespretxu begirada bezala, bai, no? Zuetza benetako musikaria, edo... Claro, ikusten dute basu bat eta ja bada beste movida bat, como, esto sí que mola, tío. Horrek ere lagundu digu. Beste presentzi bat ematen du, estenatoki gainean. Bai, behintzat estetikoki bai. Bueno, eta zuen artean bai partekatzea momentu hori, energia hori... Niri izugarria iruditzen zait.
Eta uste beste, osea, movida ugari eskaintzen dituela, eta ez dela bakarrik zuzeneko bat. Osea, bai badela, baina bada beste esperientzia mota bat. Hori da, Jangitz eta Jusia komentatu ditugu, zurekin taula gainean egoten dianak estudioan baita ere sortzen, Iner Kutekin kolaboratu duzu, errea bestian, baino beste ekoizle batzukin ere lan egin duzu, tartean Matxin Zeberio, Mirua taldekoa dena, Universaleko ekoizlea dena momentu honetan. Gaina oso historio bitxia dakazu Matxinekin. Bai, nik Matxin ezagutu nun, Matxinek grabatu zuelako Barkatu abestiaren bideoklipa. Osea, nik ezagutu nun, mundu audiovisualan sartuta. Berak egiten zuen lan... Osea, ez musikari moduan, baizik eta Barkatu bideoklipa grabatu zulako, izan zalako zuretzako inflexio puntua Chill Mafiarekin batera, zer jende asko pentsatzen du Chill Mafiakoa izan zarela edo zarela, baino ez da hola. Behaiekin... Ingurukoa. Hoi da, laguna. orbitakoa. Bai, orbitakoa. Osea, egia da, de hecho, nik Matxin ezagutu nuenean, usted Mirua etzala existitzen oraindik, edo, bueno, sortzear zego... Bueno, 2018 izan zen, ez da? Barkatuko bideoklipa. 2021. Beranduago. Izan daiteke? Fan, ez dakit. no tengo ni idea, baina usted baietz. Eta nik ezagutu nun hori, rollo bideoklipa grabatzen, lagunak genitun aman komunean, ze amorrua eta amodioan azala egin zuen, bueno, zituenak, Miguel Bidesek, oso harreman ona dauka Matxinekin, gaude konektatuta, azken finan, pues, bueno, bai, mundu horretan zaudetenak danak ezagutzen zeate azkenian. Bai, eta, bueno, gero lagunak egin ginen, eta momentu batean konkretuki hasi ginen pixkat gure artean lan egiten, eta kriston sinergia lortu dugu, eta oso ondo ezagutzen dugu elkar, eta berak kriston talentua dauka, ekoizle moduan, musikari moduan, osea, bueno, a ver, Miruakin egindako guztia oso potentea iruditzen zait. Zuk ere kolaboratu duzu behaien diskoan Miruenean. Hori da. Eta, bueno, Matxinekin batera, eta Natalia Lakuntzarekin batera, atera dezute bigarren singela. Bai. Nondik dator, Natalia Lakuntza, Iruñakoa da, bai. Baina bera ezagutzen duzu, bea famatu egin baino lehen. Operación Triunfotik pasa baino lehen, ja lagunak zineten. Bai. Ezta? Eta kolaborazio hori bazegon aspalditik pendiente. Bai, osea, nik ezagutzen dut Natalia lagun, bueno, bere mutila izan zena, nik ezagutzen nuelako, eta oso lagunak ginelako, eta ere bai, pues más, Natalia eta biok lagunak egin ginen momenturen batean, uste 16, 17 urterekin edo, más o menos, eta gero justo bera sartu zen Operación Triunfon, eta, bueno... Sekulako buma izan zela, berarentzat. Movida hori, eta atera zenean, pues, itzein genuen rollo, que guapo estaría, baina, karo, momentu horretan bazegon super... pues enkadenatuta eta burbuia horretan sartuta, eta egia da, posten hauela orain egin izana, movida. Ze ustet oso momentu honean nagola baini, bai bera, eta posa, izugarria iruditu zait berarekin lan egitea, eta kriston talentua dauka, zoragarria da, eta... Karo, eske nik ezagutzen dut Natalia lagun moduan, eta ez nuen berarekin kointziditu, osea, ez nekien nola egiten zuen lan estudio baten barruan. Eta makina bat da, tipa zoragarria da, osea, super talentosa, super argi dauka ze nahi duen eta ze ez duen nahi. Eta, pues bueno, gure arteko movida hori gertatu zen, hasi egun batean. Gainera, estudioan batu zinaztenean, Madrileko Metropol estudioan, hasiera batean ideia beste bat zen, osea, kanta triste eta nostalgiko bat egitea. Bai. Eta beste gauza bat atea zen, zeureo, desberdina. Ez que bera, bueno, bere musika bada, pues, oso sakonekoa eta oso emozionala. Piskat intensita. Bai. Honeako, gustatzen zain Natalia, baina da, intensita. Bai, eta etorri zen, pues, ideia horrekin, como, quiero que hagamos una cosa súper sentimental y con sintetizadores como muy concretos, eta bere ideia esan zen, osea, nik ez nion ezer esan, rollo, venga, egin dezagun movida hau, eta justo azkeneko momentuan esan zun, ¿cómo voy a hacer yo esto contigo? En plan, tenemos que hacer algo que sea divertido, que sea gracioso, algo de amor, que tú siempre cantas de amor y goz, tal. Eta, bueno, Matxin hasi zen ekoizten, movida prestatzen, eta egia da, egun horretan, ni ez negola bat ere inspiratuta, Natalia ez da ere,
Osa, izan zen pizkat frakaso. Osa, sartu zinazten estudioan eta... Ba, izan zen pizkat txarla de, bueno, ¿y qué hacemos aquí? Bueno, sin más, etzen eserrez atera. Baina justo, Juan baino lehen, tipak kantatu zuen, rollo, pues bueno, hasieran entzuten dena, rollo, yo estaba escribiéndole canciones a María, eta claro, horrekin ja nik ikusi nuen zeo zer zegoela, potentea. Abia puntua Eta hortxe. nik egin nun esto no es amor hori, lehen komentatu dudan, como melodia horretan Bai, oinarrituta, dutxako melodia horretan. hori no? da, eta Matxinek esan zuen, esto ya funciona solo. Esto ya funciona solo. Eta, claro, momentu horretan, pues, utzi genuen proiektua hor erdizka. Gero ni jo nintzen bakarrik estudiora Matxinekin batera, bukatu nun ere zatia, Nataliari bidali genion, eta tipa, super gustora geratu zen, buf, yo tengo que hacer algo así, eta egia esan bukatu genuen urte hasieran, aurten. Osea, Gaina oso korrika. gauza kuriosoa gertatu da. Kanta kaleratu dezunean, jendeak, hor, anekdota moduan, aserejea abestia entzutezula. Esaten Bai. zuen, ez dakit zuek hau berdin ikusten dezuen, edo kontzienteki izan dan, edo ez dan izan, nik egia esan pixkat bai hartzen diotela itxura, baina ez eta inargi ikusten. Osea, egia da, inkonstienteki ateratako movida bat izan zela, rollo... Osea, ez genuen ez da pentsatu ere hortan. Rollo, egia da... Osea, ez da izan Rusoskik Eba. egin duena, samplea hartu eta eraman zitula, osea, behaiekin ez dezute kolaboraziorik itxi ez ezerre, no? Hau, Ez, baina, karo... Hau da, saretan sortu da... A ber, nik ikusten diot, como, ligeramente movida bat, baina inkonstientek izan zen, rollo, esto no suena, de qué hostias será? Bueno, vamos pa'lante. Karo, gero kaleratu genuen y la peña... Asereje, como... Lo juro, aquí delante de la peña, izan zela oarkabeko movida bat. Eta, joder, justo komentatu dezuna Rusouskirena, izan zen pixkat, karo, kanta hau hasi genuen Rusouskik diska kaleratu baino lehen. Eta de repente, tipoa kaleratu zuen abestia lasketxupekin, eta izan zen como, ya van a pensar que esto viene de aquí. Baina, bueno, ez dikut ezer esan, osea, que momentuz... Bueno, anekdota bat, Momentuz hortxe ondo, geratu dena. bai. Bueno, jendeak antza ikusten baldin badio, pues, ulertzen dut, baina etzen intentzionalki bilatutako zerbait. Eta, bueno, behintzat rollo propaganda egiteko ere balio izan digun movida bat izan da, osea, que guai. Ondo. Guai. Ondo, bueno, sinema eta musika komentatu ditugu, baina beste arte disiplina batzuekin ere harremana badaukazu. Bai. Eta kasu honetan, Margoarekin, eta Esto no es amor abestiaren portada bada margolan bat, Bai. oialean margotutakoa. Eta guain ikusiko dugu, Bea Nietoren... A mejor. Hori da, Bea Nietoren artelana. Bai. Ez lokura hau. Hemen badaude easter eggs batzuk. Bai, bueno, Pentolina adibidez, Bai. erreako bideoklipan agertzen dena, pixkat, osea, a ber, ideia totalmente bearena da, osea, nik esan nion, nahi bat zuzeo zer egin, osea, zero presiones, zero nada, zero... Osa, askatasun oso hautzi zenion. Bai. Osea, badakidalako izugarria dela bere lana, eta, bueno, egiten duen edozer izugarria dela, que voy a decir. Bai, osea, ikusi dugu Carolina Duranteren kartenak egiten, Primavera Sound desigualentzako ere lan egin du. Bai. Eta, bueno, osea, pixkat surrealismoarekin zer ikusia daukan movida bat egin nahi genuela argi zuen beak, pixkat imitatuz, edo, bueno, ere gino bat edo keinu bat egiteko intentzioarekin, pues, erreako bideoklipari, ze, bueno, hori, komentatu duguna, bada oso movida real bat, baina aldi berean bada movida surrealista bat, eta honetan bada, pues, pop moduko bat, rollo, pop, sin más, gauza gertatzen dira, de repente badago hor, como, txakur bat, egalekin, eta... Gero, ez dakit Xabi galdutako hortzetako bat izango dan hori. Hortz hori bada nirea. Zurea da. Ba, eske nik erabiltzen dut grills bat, hortz batean, beak oparituta, eta, bueno, sartu izan du movida bat, ez
dakit, berak esan zidan rollo mezu okulto bat zegoela hor, nik ez du deszifratu oraindik. Osea, bakit hemen igotz jartzen dula, baina beste guztia, pues, si alguien lo ve, que me diga, por favor, que... Bueno, bakoitzak bere interpretazio egin dezala, Bai. eta batez ere disko osoa entzuten dugunen, agian zentzu gehiago eukiko Bai. du margo honek, eta bertan agertzen dian elementuak, ez da? Bai, osea, maitasun elementuak ere badaude, pues, badaude karta batzuk hor, pues, hori bihotzekin, eta, bueno, badaude movida batzuk hor, gero ja deskubrituko direnak, gero denborarekin. Bueno, pues kanta entzungo dugu, Natalia Venga. Lakonzarekin batera eta Magin Zeberiorekin batera atera duzun bigarren single hori. Bai. Esto no es amor, bideoklipa ikustera goaz. Quise una gatita pero ella no me quería, me tenía todo el día maullando. Estaba escribiéndole canciones a María, estaba perdiendo el tiempo pensando. Esto no es amor. Y eso no es amor. Yo ya no soy su chiqui, pero sé que she miss me. Me mira los labios, me pide otro kiss. Yo quiero que me agarre de los mis 60. No te hagas, todos tus amigos saben de quién habla tu susta. Me quieres detrás, a ti te gusta gustar y enamorarte te asusta. Siempre acabas dándome la chapa, yo toda disociada. Mientras me hablas te pongo buena cara, y yo pensando en qué voy a hacer mañana, qué me voy a poner. Tengo a toda mi peña preocupada porque dicen que no se creen lo que me está pasando. Que se me nota en la cara que yo estoy enamorado, pero ella solamente está jugando. Esto no es amor. Y eso no es amor. Yo aquí, topilla baña velar y está ya sola. Y delante de sus amigas nunca me da bola. Yo sé que me va a llamar cuando se quede en casa sola. Que vaya y le arranque ese vestido de Moa Lola. ¿Cómo no va a ser amor? Si ella es mi Snoopy, ella es mi pequeña como Snooki. Tiene cara de muñeca aunque a veces se ponga chuki. Está llena de pequitas, es mi cookie. Y ya van muchos días sin tocarte el pelo, van muchos sin que me tomes el pelo. Tiempo evitando admitirme que te quiero, que sin querer al lado tuyo lo exagero. La mejor prenda que tienes esa cara y todo le sienta bien, vaya puta privilegiada. Y para mí que querer es el motor, ella siempre reniega del amor y luego vive enamorada. Quise una gatita pero ella no me quería, me tenía todo el día maullando. Estaba escribiéndole canciones a María, estaba perdiendo el tiempo pensando. Y eso no es amor. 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 Bueno, erreako bideoklipean Xabi Marko lesionatu zen, ez dakizuta Natalia lesionatu zinazten, hainbeste elkar talka hoien ta geho, osea, elkarri Pixkat bai. bultzatzen. Pixkat bai. hor, sorbaldak ondo. Luxazion, egia esan ez, osea, oso delikatua da Natalia eta oso elegantea, incluso pa chokarse. Gustora egin genuen pixkat presaka, movida, Erronka izan zen, ezta? eguneko movida bat, baina arriguri kriston lan agintzun eta pozik movidarekin. Egia da, joder, justo komentatzen nizuna orain, azkeneko eszenan nik, eske impone Natalia, rollo. De repente hor eukitzeak, pues, kostatu zitzaigun grabatzea, me imponía un poquillo. Gaina superaltua da, Natalia. Eta ni oso basua, osea... Maten du janingo zaitula. Bai. Etzen gertatu. Etzan gertatu.
baina gustora. Eta uste temazo bat dela, eta superposik, ukitako harrerarekin, eta ere Natalia superposik gelditu zen, osea, guretzat eguneko egun perfecto, baina. Eta gustora. Bueno, bi single ezagutzen ditugu, disko berriko bi single, lehen komentatze genuen, momentu honetan musikara dedikatzen zea eguneko egunean, profesionalki, hau da zure apustua, laster disko berria ere ezagutuko dugu, ez dakit, zer espero dezakegun disko berri horretatik, zer? Edo zer, egia esan. Osea, eske badaude milaka gauza berriak direnak, bihotza nire bihotzan dauden gauza guztiak sartu ditut hor. Eta uste nire pertsonaren radiografia oso sakon bat, utziko dudala hor, eta utzi dudala hor. Eta horregatik baira milaka gauza desberdinak direnak, eta lotura bakarra ni naiz, hoien artean. Osea, espero zuen gustuko izatea. Llegara pronto, espero ere bai. Bueno, gidoian eta eskaletan gauza gehiago genituen sartuta, ze zure unibertsoa da, osea, inkreiblea da zenbat gauza gauden, zenbat erreferentzi, zenbat, ez dakit gako, baino guain publikoari emango diogu hitza, eta galderak, galderekin hasi aurretik, aurreatuko dugu, hau Guau plataforman eta Gazteako YouTubeko perfilean egongo dela ikusgai, grabatzen ari garelako, musika irudiak ereikiz zikloko atalau, Joferekin batera, eskerrik asko, igotz. Zuei, benetan. Eskerrik asko, Peña. Eta txalo bero bat igotzen zat. Espero disfrutatu izana, eta eskerrik asko aguantatxagatik, baki dala izan dela pixkat intenso, jo me lío más que las persianas, baina eskerrik asko, benetan. Bueno, eta guain, ez dakit mikroa nondakagun, ez dakit norbete galderarek egin nahi duen. Edo nahikoa izan dezuen, gaurkoz? Nahi zutena, lo que sea. Uf, tipikal, Típico silencio ahí de... Bueno, akaina batzuk hartza joango geha, ozer? Vale. Ez, bai, badakago, galdera, badakago. Eskerrik asko. Bueno, haupa, nire galdera pizkat estetikoarekin relazionatuta dago, eta da baita, agian Judelineren deabruarekin lotuz, zergatik errea bideoklipan bi pertsona egotea erabaki duzu, eta zerekin lotzen duzu deabru edo inmolazio egoera hori? Azken finean, Txabik errepresentatzen du nire, bada ni barrutik. Orduan, gure ideia bazen islatzea pixkat dualidade hori, ez? Rollo, nola zuk zure biziarekin edo zure egunerokoarekin jarraitzen duzun, eta aldi berean barrutik ezin egoneko egoera batean zauden. Eta usteet, haiek pentsatu zuten, eta oso ideia iruditu zitzaigun bi pertsonekin islatzea, ez? Nik bakarrik ezingo nuke movida hori egin. Eta oso guapo iruditzen zait zuk esan duzuna, Judelin oso artista izugarria iruditzen zait, eta ere oso performatiboa dena bereziki zuzenekoetan, Hector Fuertesek egiten duen lana kristonekoa iruditzen zait, eta ez dakit ere, interesgarria iruditzen zait egin duzun lotura hori. Ez zegoen ezer premeditau, ez genuen Judelin erreferentzia moduan erabili, baina, bi pertsonak ateratzen gara, hori, errepresentatzeko pixkat bi ikuspuntu horiek, ez? Ez dakit ondo erantzun dizudan, eskerrik asko. Ez dakit beste galderarik ote duzuen. Guain da momentua. Sacadme lo que queráis, si podéis. Oso lotxatiak dira hemen Ulertzen dute. Donostiarrak, mostak idona Donostiarra dira, baina... Jandute txapa, bona, Atze hongo zian zure kontzertuan Jimenakin eta gaur etorri dira ajeakin, ez dakit. Lasai, ulertzen dut.
Bueno, honekin ja bukatuko dugu, gaurko saioa, eskerrik asko igotz, berriz ere, gustorantzea. Bai, oso gustora, zu ondo? Nik primeran. Ke guai. Fokoekin bero pixkatiten du. Bai, nik ere bai, badut beroa eta... Primeran, ba. Bueno, beste txalo bat, Vale. gure publikoan zakore, bai? Y ahora sí. Ahí. Eskerrik asko, peña.